Bueno, como dos tiempos, ¿no? El primero hemos estado muy bien y el segundo ya nos ha costado más, ellos han estado mejor. Y bueno, nada, bien, no, han jugado los jugadores 90 minutos, al final han acabado muy cansados, como es lógico a estas alturas de pretemporada, y bueno, seguimos la preparación, el viernes que viene empezamos ya la competición y bien, contento porque ya algunos de los jugadores que no estaban empiezan a jugar minutos y empiezan a estar mejor y bien, contento por ese lado. Sí, la capacidad de adaptación con todos los problemas que hemos tenido al principio pues es fundamental, ¿no? De cara a empezar bien el primer partido. Lo bueno es que los jugadores que empezaron más tarde ya están teniendo minutos ya incluso en partidos amistosos, están haciendo sesiones de mañana y tarde, cada vez están un poco mejor y bueno, tratar de que para el viernes tengamos los máximos efectivos posibles preparados para jugar, ¿no? Bueno, partidua bi zati eduki ditu, ez? Lehenengoan gu nagusi eta eurak bigarrenean hobeto, gu baino hobeto egon dira, ez? Bueno, aurre denboraldiko partidu bat, guretzat, datorren asteari begira frogak egiteko oso ona, ez dugu lesionaturik eduki eta azkenean jokalari gehienak 90 minutu jokatu dituzte eta bueno, alde hortatik pozik, ez? Bai, gainera guk, ostiralean jokatzen dugu eta alde hortatik aurre denboraldia bukatu da, ia beranduago ailegatu ziren jokalariak ondo jartzen diren pixkanaka, gero eta entrenamentu gehiago pilatzen ari dira eta datorren astean hasten da guri gustatzen zaiguna, ez, lehiaketa eta saiatuko gara prest egoten lehenengo egunerako, ez. Bai. Denboraldi polita daukagu aurretik, beti bezala, eta saiatuko gara lehenengo liga txapelketan, ahalik eta ondoen hasten eta horrek asko markatzen duelako gero etorkizuna, eta lehenengo partidua Granadan daukagu, saiatu ondoen prestatzen eta saiatu irabazten, ez.